www.radiotxa.info. Egu, Euskal Herriko txoko desberdinetatik etorri zaretenei eta egunotan babesa dira diguzuen guztioi. Argi erakutsi diegu zuzendari eta sistemaren txotxongilo guzti hauei ez gaituzela gelituko. Debekuen gainetik aurrera goazela. Gaurkoan, Iruñan batu gara Euskal Herriko txoko desberdinetako langileen mugimenduko kideak eunaten abiarritzako borrokari babesa eman eta zuzendaritzari negoziaketara adeitzeko. Borroka hasi zenetik aurrera jo dugu, egunez egun indartuz eta zuzendaritza ahulduz. Zapaldu onbide bakarra gure babes antolatzea dela frogatu dugu. Beharrezkoa dugula sistemak sumiso eta hotzan mantentzeko dituen mekanismoei aurre egitea. Gugeu garela gure ikasbaldintzen aldeko borroka muturreraino eramango dugunak. Ezin garela inoren esperoan genegon. Aspertu gara egurra jasotzeaz, bideari ekin diogu egunaten, baina borroka eratago eramateko prez gaude. Eunateko borrokak erakutsi digu posible dela baturik jardunez gero aurrera egitea. Ikasleok langile klaseko gainontzeko sektoreekin baturik dena irabazi dezakegula. Autodefentsa sareak dira egun ditugun tresna bakar eta eraginkorrenak aurrera egiteko. Ekin diezaiogun autodefentsa sareak ezigunez ezigune antolatzeari. Argi erakutsi dugu borroka edu garela, debeku eta kriminalizazioen gainetik ez garela geldituko, aurrera egiteko determinazioa dugula. Burgesarian aliatu diren hauek ikildu eta sistemaren beste txontxongile batzuk direla argi erakutsi digute azken asteotan. Hasieran gurekiko aurkako tasuna sortzen saiatu ziren, hezkuntza publiko eta lehen eduaren aurka borrokatzen ari ginela zabalduz. Gero, gure kartasuna antolatuari aurre egiteko, hauzapuzteko alegiak egin dituzte ikastetxetako zuzendariek paroak debekatu. Harapatu zaituztegu. Itzaz gurekin daudela esan arren, argi erakutsi digute ez daudela gurekin. Ez bazaderete bideragun, aurrean edukiko gaituzte. Borrokarako prest. Gaurkoan berri on batekin gatoz, zuzendaritzak onartu du elkarrizketa maila irekitzea. Ikusteko dago mailon honorrek ekarriko duen ala ez kameren auzia konpontzea. Hasieratik adierazi genuen hau elkarrizketa bidez konpontzeko prest geundela, zuzendaritza talea ez bezala. Urrengo asteotan ikusiko dugu ea zuzendaritza taleak ere berdina nahi duen. Urrengo asteotan ikusiko dugu ea ikasle mugimendua baretu eta gure borroka burukerratzearen zurrunbiloan galtzeko beste azpijoko den ala ez. Bere intentzioak zintzoak diren. Ikasle, altza, hasi nahi altza! Altza, hasi nahi altza! Thank you.
Elkarrizketa maila ez dugu garaipen gisa ulertu behar. Kamerak ikastetxean baitugu oraindik. Kamerak entzen direnean izango da garaipenaren eguna, eta aguna hori iritsi arte ez gara geldituko. Mobilizatzen jarraituko dugu irabazi arte, babesgabe eta irabazteko aukera gutxierekin hasi genuen borroka. Baina gaurkoan erakutsi dugu asko garela, debekuen gainetik kalera tega garela, baturik indartsuak garela, eta batez ere irabazi arte borrokan jarraituko dugula. Ikasturte hasieran ezinezkoa zirudinera lortera goaz, gora ikasleon borroka, gora langileen borroka, pausoz pauso garaipenerantz, kamerak ematetik az!